Kaixo guztioi, Ani Iturrate naiz, aktorea eta modeloa, eta aurten lehenengo aldiz triatloi bat egingo dut. 18 astetan triatleta erronkaren enbasadorea naiz, eta superesprint distantziako triatloia egingo dut hurrengo maiatzean. Bueno, egia esan laizter hasiko garela erronkarekin, eta garrantzitsua da jakitea nondik hasi, eta batez ere bidean aurkitzen ditugun arazoi aurre egiten ikastea, eta esperientzia duen triatleten aholkuak jasotzea. Horregatik gaur bildu gara Hector Llanosekin, triatleta ohiarekin, eta bera ere da gure erronkaren entrenamenduen sortzailea. Eta ni bezalako hasi berriek galderak egingo dizkiogu, eta bera hemen erantzuten egongo da gurekin. Laizter hasiko ditugu zure taulak interpretatzen, eta jakin nahi nuke pixkat ze tresna eraman behar ditugu, edo zer ritmo eraman beharko dugun azkarregi ez hasteko entrenamenduekin. Normalean pizinan gehien bat erabiliko dezuena izango dira palak, pulboia, hanka artean jartzen, izterren artean jartzen den akortxo bat. Aletak ebai, hanka egiteko tablak, gauza asko, tuboa batzutan ebai, baina gauza batzuk aukerakoak izateia eta beste batzuk derrigorrezkoak. Bizikletan ohikoa den materiala, bizikletan zapatillak, erropa, kaskua, derrigorrezkoa, betorrekoak, eta korrikan zapatillak, bizera batola segun batzuk erabiltzen dute, beste batzuk ez, betorrekoak ebai, erabiltzen dira, hori entrenamenduntzako. Eta gero kompetiziorako komeni da triatloiko jantzia, monua eramatea. Ikusi ditut entrenamendu taulak. Alkozeniak adibidez lehenengo asteko taula pixka bat zehatu? Egitaragua izaten normalean beroketa, teknika pixkat, gero bloke nagusia esaten dena, errendimendua hobetzekoa, eta gero lasaitze fasean. Normalean erritmoak zatitzen ditugu, edo ezberditzen ditugu, zona edo eremu batetikan, 2, 3 eta 4. Eta horre igereketako entrenamenduan ikus daiteken ez da 2 bider 65 metro, barra inklinatua, esan nahi du deskansoa, atzena. Hori izango zen, 2 aldiz 65 metro, 10 segunduko deskantzuakin serie bakoitzan artean. Eta 65ko serie bakoitza, izango zen 50 metro lehenengo eremuan, aerobiko ligero bat, beroketa fase bat, eta 25 metro hankak. Hankak nahi dan moduan, bizkarrez, bularrez, mariposa edo krolekoak. Gero dakasuena hurrengoa izango zen bizikleta, denboraren arabera, ordu eta laurden artean. Intensidade zonaldeak eremuak izango zian E1, E2, aerobiko ligero bat edo medio bat, oso ritmo erosua. Eta kadentzia, azkartasunaz pedalei nola ematen jozun, 85 eta 95 artean. Korrikakoa, hemen 3 bloke bebai, 15 minutu suabe, 5 aldiz 100 metro progresibo, suabe hasi, azkar bukatu. Eta deskanso, serie bakoitzen artean, beste 100 metro, otrostan edo oinez nahi dezuena. Eta gero bukatzeko, lasaitzeko 5 minutu, 0 eremuan. Lehenengo astea izateko kaineroa. Kaineroa, ohituko zehazte, bai. Prestakuntza garaian, dietaren bat eramaten zenuzuk, edo adibidez entrenamendu gogor baten aurretik, ze elikadura eraman beharko genuke? Ondo jan behar da, kantidadea danetatik, elikatu bai, baina hidratazio ere oso importantea da. Ze jaten duzu lasterketa bat baino lehen, adibidez, pasta edo? Gustatzen zait, karbohidratoak, gustatzen zait eta hartu behar dira karbohidrateak bai, baina glutenik gabeko hartzea. Laktosa ere ez hartzea, janari garbi bat, karbohidratuak eta albada glutenik gabekoak. Probazi baino, 3-4 ordu leheno, azkenengo azkaria, janain. Iritzi bartzea lasterketa momentura, digestioa da. Azten zeanean triatloian, lehenengo zitezuna da igeri. Orduan gorputza horizontala eramaten duzu. Mugimendua dago, orduan bariatzeko eta aukera gehiago dazkazu, tripabeteta baldin kasu. Orduan eta gero, hori lehenengo, gero itezuna da bizikleta montatzen zenean, gravidade zentro aldatze duzu berriro. Gorputzare egokitu behar da horta. Eta zamadakagunean barrun askoz gehiago kostatzea. Leheno komentatu diazu indarrariketak garrantzitsuak direla, eta hori esango zenuke? Bai, importantea dira, haztapen fase hortan, ez dira importanteak errendimenduai begira, baina bai lesioak eta ekiditzeko ikuspegi hortatikan. Estrukturalki giharrak eta ondo landuta ukitzea, gero artikulazioetan eta mina ezartzeko. Hau niretzako oso berria da, orduan ikusiet trantsizioak behar diela neoprenoak kendu, gero bizikletara jun. Horiek entrenatu behar dira? Horiek entrenatu behar dira, bai. Importantea da, jakitea nola kendu behar dan, nola jarri behar dan, zapatillak nola jantzi behar dira, nola kendu behar dian, eta nola, eta batez ere nun.
Porque arau zehatz batzuk daude lasterketa egunean, orduan horiek jakinin behar dira ondo egiten. Hasi naiz ja berotzen entrenamenduekin, ez ditut taulak jarraitu, baina egia esan augeta desente dazka dela. Eta jakin nahi nuke ea zer egin behar den augeta egunetan, deskantsatu, intentsitatea jetxi. Augetak erantzuna adaptatibo bada, gorputzana. Berez augeta badira, ez dago inongo arazoikan. Oso augeta potente dazkagunean, kostatzeala mugimendua ondo itea. Orduan kasu horietan, komeni da suabe entrenatzea, harin, postura desegokiak eta ez ukitzeko. Baina berez augetak ez dira txarrak. Entrenamenduren bat faltatzen badugu edo ez badugu egiten, hori inbarko genuke beste egun batean edo utzi behar dugu? Nik esango nizuke ez rekuperatzeko. Astea bukatzen badezu eta entrenamendu bat falta baldin bazaizu, utzi lasai. Superesprint bat bukatzeko, azkenean behar dezuena da erregulartasun bat entrenamenduekin. Ez badezu astero saltatzen bi entrenamendu, ez dago arrazoetan. Bizikletan errepidean ez naiz inoiz atera, orduan egia esan beldur handia dio dela horri. Zer esango zeniak beldur hori kentzeko? Igual ateatzeko, probatzeko bizikleta, igual azteko errexena dela bidegorritatik jutea. Orduan ja gero errepidera atera. Eta honena lagundut ateatzea. Zeo zedez behar bat hola gertatu ezkero pintxazo bat edo susten bat euk ezkero bakarrikan nik uste hasieran okerro pasatzea da. Jakin nahi nuke nola antolatu behar ditugun 18 aste hauek. Zein izango zen zure aholkua? Nire aholkua izango litzake jarrita dagona errespetatzeko. Bai luzera atletikan, bai intensidade atletikan, eta bai ni jartzen zuten materialetikan bai. Porque errexena da aztea eta esate hau oso errezitet, orduan gehiago ingo dut. Baina, karo, prozesu bat da. Progresibidade hori ere oso importantea da, oso garrantzitsua da. Jakin nahi nuke zein den zure motivazioa hau egiteko, zer iruditzen zaizu garrantzitsuena? Gauza honetan laguntzea eta parte hartzea holako publizitatzeko edo pixkat kirole ezagunak pixkat jendeari erakusteko iruditzen zait oso aukera polita da. Eta zuen ikuspegitik nik uste triatloia hola entzun da, nematu lehitz potoloia diala, ez? Baina gero konturatuko zeate ez dela inbesterako. Bizi hartuko diogun eta dena. Baliteke. Eta gainera nahi gustatzen zaitena da zuek prozesua disfrutatzea, ez bakarrik lasterketan helburua jarri eta beste guztia ondo ez disfrutatzea. Eta entrenamenduak hortako prestatuta daude, disfrutatzeko prozesuan bai.